Lekeitio Lagunkoi taldea gara, eta 2017an beste herri askotan modura, Lekeitiok ere talde eragilea sortu genduen. Honen asmoa herri hobeago bat sortzea zan. Ordutik hona ibilbide luzea egin dugu eta erronka askori aurre egin dotzau. Bueno, ba, hurrengo urtean, batu ginean, hemen udaletxeko, ontsen udaletxe do lekuan, karta bialdu ziren udaletxetik, jentiari, eta batu ginen, ba, 300, jente asko batu ginen. Diagnostikoan urte bat modura aldonik eta gauza gehien hobetzeko errezia juteko, ba, 2019an lortu genduan residentziako atzeko terrenutan parke osasuntsu bat egitea. 2020 eta hogeita bi bitartean ekintza asko egin genduzan. Adibidez, Argaizto parkea, Santa Kataliniako bidean dagoena, konpondu, baita ere txakur jabeekin harremana izan, ahalik eta garbien egoteko gure kaleak. Taberna lagunkoia ere bai, egin gendun, hau da, tabernetako komunak, ba, edonor erabiltzeko aukera izan dezagun problema barik. Udaletxean ere bai, udalean, zera prestatu, mozioa, Osakidetza dela eta kursiloak, internet mundua eta mobila errezago manejatzeko. Hurrengo urtitan jarraitzu genuen hainbat ekintza eitzen. Euren artean ibilbideak, jardueran emanaldiak eta bar. Baina 2023garrena izan zan saltu emon genduena. Euskadi Lagunkoiko ildo nagusiak oinarritzat hartun da, Lekitxon behin gendu zen hainbat ekintza, euren artean, ibilbideak ermitzenak, eta lorategi bat inauguratu zen, Santa Katalina bidean, emakume batzuk, martxan ipinitza, da haren izena be Lagunkoi ipinitza. Gero, urte amaieran, herriko talde batek lortu ban Lagunkoi saria. Lekitxo Bedarra taldeak, herritxarren, aholkularien taldia lortu ban Lagunkoi saria, eskerrak Lagunkoi herriko eragileak lagunduta. Eta 2024an gagoz, eta herria hobetzen, jarraitzen nahi dugu. Bakardadia eta partaidetzea bultzatzuz. Orduan, animatu zaiteze eta hemen zuen zain egongo gara. Edonork parte hartu leike eta hilian ordubeteko batzartxu bat izaten da. Anima eta parte hartu! Aupa Lagunkoi! Aupa!